Bai? Entzuten da? Bai. Vale. Kaixo, egunon. Eskerrik asko, Kultura Batzordeko kide guztiei, gure agerraldian etortzeagatik. Beno, pantaiak euskeraz ekimena, euskerazko ikusentzunezkoen aldeko ekimena da. Duela 4 urte sortu genuen, eta hain zuzen ere, duela 4 urte egin genuen gure lehenengo agerraldia legebiltzarrean. Ekimen hau sortu genuen, ikusten genuelako pantaiek eta ikusentzunezkoek geroz eta pixu handiagoa zutela gure bizitzetan, eta ikusentzunezkoen mundu zabal horretan euskerak zuen presentzia oso txikia zela, eta honek euskeraren erabileran eragin kaltegarria izan zezakela iruditzen zitzaigunez, horregaitik erabaki genuen hainbat pertsona eta eragilek elkartzea eta pantaiak euskeraz ekimena sortzea. Gutxi gora bera datuak errepasatzeagatik, Euskal Herrian bataz beste 6 ordu pasatzen ditugu egunean pantaien aurrean, horietatik erdia sare sozialetan eta interneten, eta beste 3 ordu terdi, telebista eta batez ere streaming plataformetan edukiak kontsumitzen. Streaming plataformei dagokionez, azken datuek esate dute, jadanik EAeko biztanleen 73%k duela ordainketa bidezko plataformaren bat, baina gazteei dagokionez institutoko eta unibertsitateko ikasleen inguruan urtero EHU eta UPNak egiten duten ikusiker panelako azken datuek erakusten digute, streaming plataformen kontsumoa askoz ere handiagoa dela gazteen artean, eta esate baterako Netflix 72%k konsumitzen duela, Prime Video 77%, eta gero Movistar, HBO, Disney 20%koak, eta azkenik, orain azkeneko ikerketan ikusten da primeran ere sortu berria den plataforma baduela leku txiki bat, baina oraindik ere plataforma nagusietatik, Netflix eta Prime Videotik oso urruti dago bere erabilera. Datu guzti hauek mahai gainean jartzen ditugu, pantaila hauetan ikusten denaren hizkuntzak erabateko eragina duelako gero gure kaleko eta etxeko hizkuntza erabileran. Eta pantaila hauetan 6 hizkuntzetan ikusten ditugu edukiak eta 6 hizkuntzetan ikusten dituzte edukiak batez ere gazteek, 2024ko datuen arabera, 76%ak gazteleraz ikusten ditu, 22%ak ingelesez, 2%ak beste hizkuntza batzuetan, badaude hainbat telsail eta filme, korearrak, txinatarrak edo dena delakoak, eta jatorrizko hizkuntza horietan ikusten dira, eta euskeraz edukien 1% bakarrik ikusten dute gazteek streaming plataformetan. Gainera, honi gehitu behar diogu UEMak duela gutxi egindako beste ikerketa bat, 2022an egin zuten hain zuzen ere, UEMako udalerrietan gazteek zituzten ikusentzunezko kontsumoen inguruko ikerketa, eta bertan ikusi zuten arnasgune hauetako gazteen artean ere, telebista, plataforma eta sare sozialetan gaztelera zela nagusi. Baita haiek arnasgunetako eta euskeraz bizi diren gazteek eta kalean euskeraz kuadrilan aritzen direnek sare sozialetarako edo plataformetarako edukiak sortzen dituztenean ere nagusiki gaztelera sortzen dituzte, ez? Nolabait ere adieraziz, pantaien mundua gazteentzat ez dela euskeraren mundua, ez? Guzti hau oso kezkagarria da, baina izan ere soziolinguistikan adituek diote, hizkuntza ohituretan eragin handia dutela pantaiek eta ikusentzunezkoek. Esan dugu gure aisialdiko 6 ordu egunean pasatzen ditugula pantaien aurrean. Honek eragin negatiboa dauka euskeraren jabekuntzan, kalitatean eta erabileran, ez? Ikusten ari gera azken urteetan argitaratzen ari diren ikerketetan, euskeraren geldotze fase bat, moteltze fase bat, arnasgunetan euskeraren berakada, ikasleen artean ere euskeraren kalitatearen, euskera mailaren jaitsiera, eta datu guzti hauek nahiko kezkagarriak dira, eta hain zuzen ere Iñaki Jurrebaso soziolinguistikaren doktore tesia iaz 2023koa, baina iaz argitaratu zenak,
berak hain zuzen ere aztertzen ditu hainbat faktore jakiteko zeintzuk diren euskeraren beherakada edo moteltze fase honetan eragina daukaten faktoreak, eta faktore nagusietako bat azken hamarkadan hedabideen eta pantailen esparrua izan dela dio berak, ez? Orduan, egia da, kezka guzti hauek bultzatuta sortu genuela pantaiak euskeraz duela 4 urte, hain zuzen ere, justo duela 4 urte hor goian dakazu argazkia, hemen agerraldia egin genuen, nik juntzitzaigun Izaskun Rekaldekideak eta biok, eta 4 urte hauetan egia da, euskalgintzaren babesari esker, hainbat eta hainbat eragileren babesari esker, eta nagusiki herritarren babesari esker, aurrera pauso batzuk lortu direla, 4 urte hauetan eragile askorekin eta erakunde batzuekin elkarlanean aritu gara, eta lortu da euskerak aurrera egitea maila batean, esate baterako duela 4 urte hemen Legebiltzarreko Kultura Batzorde honetan eskatzen genuen euskerazko streaming plataforma bat sortzea beharrezkoa zela, eta horri adibidez heldu diote erakundek, eta Primeran eta Makusi plataformak sortu ditu ETBek. Eskatzen genuen ere Espainiako ikus-entzunezko legean kuotak ezarri behar zirela, oraindik ere eztabaidan zegoen lege horretan kuotak ezarri behar zirela streaming plataformek edukiak euskerara bikoiztu zitzaten, eta hor ere ez genituen lortu guk nahi genituen kotak, baina bete behar txiki batzuk ezarri zitzaizkien plataformei, eta horri esker esate baterako, Netflix edo Prime Videon badaude hainbat euskerazko eduki, eta eskatzen genuen ere euskerazko ikus-entzunezkoetara bideratzen zen dirua biderkatu egin behar zela, eta azken urteetan, egia da, Jaurlaritzaren zinema ekoizpenerako diru laguntzak hirukoiztu egin direla, eta hori ere aurrera pauso bat izan da. Baina, aurrera pauso hauek emanagatik ere, oraindik ere egoera ez da ona, ez streaming plataformetan, ez zinemetan, euskerak duen presentzia oraindikan ere oso txikia da, eta horren inguruko datuak emango ditu orain Xumark, kideak. Kaixo, eguerdian. Hori pixkat aztertuko dugu datuekin, bai plataformetan eta bai zinemetan euskerak bizi duen egoera. Aztertuko ditugu 4 plataforma nagusiak edo handienak, Netflix, Prime, Max eta Disney+. Netflixekin hasita, Alexek aipatu duela 4 urte sortu zela pantaiak euskeraz, eta egia da duela 4 urtetik onera Netflixen adibidez aldaketa ematen hasi dela. Duela 4 urte Netflixen euskeraz zeuden errementari, handia eta horrelako pelikularen bat euskeraz zegona, eta gaur egun badaude edukiak denera jartzen dugu hor 7.800, ikusten dugu katalogo oso extensoa dula Netflixek, eta gaur egun kasi 40 pelikula daude edo euskeraz sortuta edo euskeraz bikoiztuta. Azpititulatuta desentez gehiago, azkenean bai Netflix eta bai Primek merkeago ateratzen zaie azpititulatzea, da orduan eduki desentez gehiago azpititulatzen dituzte, eta ia astero dago telesail edo filmen bat azpititulatuta Netflixen, euskeraz azpititulatuta. Bikoiztu oso askoz gutxiago egiten dut, eta izan daiteke hilabete edo 2 hilabetetik behin pelikula bat bikoizten du euskeraz Netflixek. Normalian nahiko pelikula potentiak izaten dire, hori ere aitortu behar da, Electric State hau bezalakoa, edo baina Frankenstein datorrena Netflixena oso potentia, Guillermo del Torona, hori euskeraz bikoiztuta iritsiko da baitare. Orduan egia Netflixek, Alexek aipatu duen 2022ko lege ikusentzunezkoen lege orokor hortan sartu ziren eskaera txiki hoiei esker, Netflix bera, ari da euskeraz azpititulatu eta bikoizten, baina ikusten den bezala 7.800 eduki horietatik, 0,5 izango litzake euskeraz dagona audio aldetik, eta azpititulatuta 3,6 azpititulatuta gehiago, baina ikusten dute porzentajea oso txikia dela oraindik ere.
Prime Videori dagokionez, berdin ikusten dute katalogoa oso estensua dula baita ere, 8.000-tik gora, eta hemen ere berdin euskeraz bikoiztuta 74 eduki daude gaur egun, eta titulatuta 254. Prime Videok badu joera bat, eta pantaiak euskerazetik ez dugu oso ondo ulertzen, Netflixek adibidez bikoiztu eta azpititulatzen ditu nazioartekoak diren edukiak, ingelesez edo beste hizkuntza batzutan, baina Prime Videok adibidez hartu du joera Espainiako edukiak bikoizteko eta zentzu gutxiago ikusten diguna azpititulatzeko. Audioa originala gazteleraz da eta euskaraz, gallegoz eta katalanez azpititulatzen du. Orduan horrek zentzu handigirik ez du, baina egia zenbakitan, eduki desente ari dela azpititulatzen eta bikoizten, baina kriterioa ez dugu erabat ulertzen, eta uste dugu horre erakundeek izango luketela zer esana, Prime Amazonekin hitz egiten eta pixkat kriterioiek zuzentzen. Orduan, portzentajetara joan ezkero, ikusten dugu gure audioa 0,8 ez dela iristen, euskeraz dagoena, katalogo osotik, eta azpititularen kasuan 3,19. Urrengo plataforma nagusia izango litzakena Max, HBO zena bere garaian, HBO gero Max bihurtu zen, orain berriro HBO Max, uste dugu, baina hauek katalogoak ez dira hain extensoak, honek 2.200 eduki, eta hemen ere azken urtean aldaketak egon dire, Maxek egintzulako hitzarmen bat Euskal Telebistakin, Euskal Telebistak bere garaian bikoiztuak zituen pelikulak txertatzeko Maxen katalogora, eta hasi zen duela hilabete batzuk txertatzen eduki horiek, baino ataskatu inda gaia erabat. Orduan igo zituen bere garaian, hemen 19 pelikula, eta hor gelditu da. Eta azpitituluak ere, gu gabiltza Maxekin elkarlanean eta pasatzen dizkiogu Eusko Jaurlaritzak irekian ditun azpititulu horiek, Movistarrekin eta Zinemaldiakin eta dauden hitzarmenei esker gero irekiara igotzen diren azpitituluak Maxei pasa dizkiogu eta gutxi batzuk ere igo ditu, baina oraindik oso gutxi. Orduan horre uste dugu erakundek Maxekin hartu emanetan, pixkat lehentasunak markatzia izango litzakela, zen Maxek bai badu borondatea eduki gehiago jartzeko euskeraz, baina azkenean plataforma erraldoiak dire, zentralita dago estatu batutan, eta handik iten dire karga audioenak eta orduan esatu dute beti, dago beti hilaran azkeneko lana bezala, euskerazko edukiena, baina Max Espainiakin harremanetan gaude, pantaiak euskerazetik, eta esan digute badutela borondatea euskerazko audio gehiago sartzeko, inkluso diru laguntzak egongo balira Katalunian dauden bezala, zuzenean bikoiztuko lukela euskerara Max plataformak, katalanez egiten duen bezala. Adibidez, Dune bigarrena, Batman eta abar, Maxek zuzenean katalanera bikoiztu ditu, diru laguntza daudelako Katalunian. Orduan, horixe, Maxen gaur egun nahiko gutxi daude, katalogoa txikigoa ere bai, orduan euskeraz 0,8 bikoiztuta eta subtitulatuta 0,97. Eta Disney Plus izango litzakela beste plataforma handia, honek ere ez du hain katalogo extensua, 2005 inguru, eta euskeraz ez dago ezer. 0, eta orduan 0. Eta gainera, aipatu behar da, irabazi arte hemen ikuste duzuna ETV-ko telesaila, Disney Plusek erosi zituen eskubideak irabazi arte emateko, baina gaur egun eskaintzen du hacia la victoria, gaztelerazko audioarekin bakarrik. Orduan horre ez dugu ulertzen, Disneyen politika den euskera baztertzia, edo ETV-tik etzitzaion euskerazko audioa pasa, ez dakigu ondo zer gertatu zen, baina irabazi arte adibidez egon ziteken euskeraz, baina gaur egun gazteleraz bakarri dago. Orduan Disney ikusten dute, ez daka ezer euskeraz, eta orduan ipatu ditugun lege horiek erabat urratzen ariko litzake. Orduan aldaketak egon dira azken urtetan, baina ikusiko dugu pixkat lege horiek zer zehazten duten ikusentzunezko 2022ko ikusentzunezko lege orokorrak zer zehazten duen, eta ikusiko dugu plataforma bakar bat ere ez dela betetzen ari. Orduan, 116. artikuluan aipatzen du plataformek katalogoen 6% hizkuntzak ofizialetan izan barko luketela. 6% katalan, euskera eta gallegoa gehituta. Orduan, hor proportzioan euskera 2 inguru izan barko litzake, eta ikusi dugu plataforma bakar batean ere ez dela hori betetzen. Egoitza nagusia, Espainiar estatutik kanpo duten plataformen kasuan,
urteko irabazien 0,75, baliatu beharko lukete hizkuntza koofizialetan edukiak sortu edo bikoizteko. Adibidez, Netflixen kasuan 2024an, Espainian izan zituen etekinekin, 0,75 izango litzake €1.000.000 Netflixek baliatu beharko luke bikoizteko euskerara eta katalana eta gallegora. Eta gaur egun iten duna, uste dugu zifra horretik, desente berago dagola. Beste xedapen batean aipatzen du, streaming plataformek hizkuntza koofizialetara jadanik bikoiztuta edo subtitulatuta dauden bertsioak txertatu behar dituztela, erakundeek euren eskura debalde jarri behar dituztelarik. Eta hau izango litzake, pixkat Maxek eginduna, ETBek bere garaian edo zinemetarako bikoiztu diren audio eta subtitulo guzioiek, erakundeek dute ardura berez pasatzeko plataformei eta plataformei dute bete beharra txertatzeko audioiek. Eta hori bere garaian, atera genuen gaia, itzein genuen kultura sailarekin, eta bazirudien zerbait egingo zela, baina haure gai hau ataskatuta dago, ETBko audio guzioien gaia, orduan, hori ere momentuan ez dela errespetatzen ari, eta azkeneko xedapen batean aipatzen du plataformek beraiek hizkuntzako ofizialetan dauden edukiak nabarmendu egin beharko lituzketela, esaten du legeak. Eta gaur egun, sartzen bazara Netflixera, ez duzu inon ikusten zer dagoen euskeraz, ez dizu inon proposatzen euskeraz dauden edukiak, eta orduan hori ere ez litzake errespetatzen ariko. Orduan hori, plataformei dagokionez izango litzake, eta zinemen kasuan, aipatu dezakegu, egoera oraindik ere larriagoa dela. Euskal Herri mailan iazko datuak aztertu ditugu Euskal Herri mailan, 900 pelikula estreinatu ziren, EAen pixkat gutxigo izango litzake, hemen daudelako iparraldeko eta Nafarroko datuak ere bai, baina pixkat gutxigo izan da ere, euskeraz estreinatu ziren 14 bakarrik. 3 ziren euskal pelikulak, eta beste 11 izan ziren euskaraz bikoiztu ziren pelikulak, zin Euskadik umeentzako bikoizten dituen pelikulak. Ondorioz, 187.000 emanalditik euskeraz izan ziren 100 baino gutxiago zinemetan 2024 urtean. Eta gainera, 2024an takileroenak izan ziren 10 pelikuletatik 0 izan ziren euskeraz. Zin Euskadi bikoizten dituen horiek, direlako Europako beste bigarren mailako edo eduki batzuk merkegoak eta umei bideratutakoak, orduan takileroenetan, etzegon horietako bakar bat ere, 10 takileroenetatik euskeraz 0, aldiz Katalunian, badaudela zinemarako diru laguntzaia martxan, 2024an, 10 takileroenetatik 6 katalanez bikoiztuta eman ziren. Orduan hor ikusten dugu alde nabarmena egongo litzakela. Eta zer dio legediak zineman inguruan, 82ko euskararen legean dagoeneko aipatzen zen, mota guztietako edabideak euskaraz jasotzeko eskubidea, bi hizkuntza ofizialen erabilera berdintzerainoko neurriak eta zineman euskararen erabilera bultzatu eta babesteko neurriak jarri beharko zirela martxan, 82ko legediak dio, eta Europako hizkuntzen kartak ere dio zinema eta ikusentzunezkoak gure hizkuntzan jasotzeko herritarrok dugun eskubidea eta erakundeek hau bermatzeko duten bete beharra. Aipatzen da Europako hizkuntzen karta hortan ere. Orduan ikusten dugu, badagola lege aldetik non eutxi aurrera eramateko neurri batzuk. Orduan, datu guzti hauek mai gainean jarri ondoren eta ikusita ere legez dauden arau eta xedapenak ere ez direla betetzen ari eta euskararen egoera plataformetan eta zinemetan ez dela oso osasuntsua eta honek eragin kaltegarria duela hizkuntzaren erabileran. Kultur batzorde honi hainbat proposamen zehatz egiten dizkizuegu, hainbat neurri legebiltzarraren bitartez martxan jartzeko egoera hau emendatzeko. Lehenengoa izango litzateke euskarazko ikusentzunezkoen aldeko baliabide ekonomikoak handitzea, alde batetik zinema eta ikusentzunezkoen ekoizpenerako laguntzak azken urtetan bezala igotzen joan direnean, horiek ere igotzen joatea, izan ere geroz eta pisu handiagoa dute ikusentzunezkoek
gure bizitzetan, eta orduan beharrezkoa da hor ere, igoera hori ere proportzioan handitzen joatea, euskararen egoera hobetzen joateko. Bigarrenik, egia da, bertan euskaraz ekoizteko laguntzak handitu behar direla, eta horri esker esate baterako, aurten 6-7 euskarazko fikziozko pelikula estrenatuko direla zinemetan, baina esan bezala gaur egunean 3 ordu pasatzen baldin ditugu bataz beste, telebista eta plataformak ikusten, Euskal Herriko zinemagile guztiak filmak euskaraz ekoizten jarriko bagenitu ere, urtean 20, 30, asko jota 40 film eta telesail egin alko izango lirateke euskeraz, eta horrekin ez genuke beteko jendeak dituen kontsumoko ohiturak, ez? 30 filme horiek, ziurrenek hilabete batean ikusita euki ditzake jendeak, ez? Orduan, beharrezkoa da baita ere nazioarteko filmak bikoiztea. Nazioarteko filmak euskerara bikoiztea, hain zuzen ere, dauden katalogo zabal horietan, euskarazko filmak asko edo geroz eta gehiago izan daitezen. Hemen ez ditugu nazioarteko filmen bikoizketarako diru laguntza publikoak, esan bezala badago Zinema Euskaraz programa, Zine Euskadirena, urtero 11 filme aurrentzako bikoizte dituena, baina ez dago diru laguntza programa publiko bat, non etorri daiteken Netflix edo Max edo zinema banatzaile bat, esatea, emango jazu diru laguntza eta peli hau banatukoet, horrelako diru laguntza lerrorik ez da existitzen, eta beste leku batzuetan badituzte horrelako diru laguntzak, eta horri esker egoera hobea da. Eta gero, hirugarrenik ere uste dugu edukien sustapenean ere baliabide ekonomikoak jarri behar direla, izan ere sarritan, entzuten dugu, baina euskarazko edukiak daudenean jendeak ez ditu kontsumitzen, baina ze sustapen izan dute eduki horiek. Benetako promozioa izan dutenean, badituzte ikusentzuleak, ez? Eta adibide garbi bat da, irati egon zenean, izan zuen banaketa estatu mailan eta baino autobus para guztietan eta zakan promozioa eta telebista guztietan eta eta horri esker egon zen urteko takilorenen artean, ez, duela 2 urte. Eta izan da inoiz euskeraz ikusi den filmerik ikusiena, ez, zinemetan. Baina sustapenik egiten ez bada, zaila da filme batek ikusle datu onak izatea, ez? Esate baterako, gu honetan gabiltza pantaiak euskerazetik eta gurekin elkarlanean dabilen zer non ikusi weborria eta aplikazioa sortu zuten kide batzuk, hain zuzen ere jakiteko plataforma guztietan zer dagoen euskeraz eta zinemetan zer dagoen euskeraz herri bakoitzean astero berritzen dutelarik informazio hori. Baina informazio hori, esate baterako Kataluniako generalitateak badauka perfil zehatz bat, zineman katala, eta hori sare sozial guztietan egunero esaten dute, adi gaurtik aurrera Netflixen ez dakiz zer duzue katalanez, adi asteburu honetan zinemetan ez dakiz zer aretotan dago ez dakiz zer katalanez. Hori erakunde publikoek egiten dute lan hori, ez? Hemen pantaiak euskerazeko eta zer hori ikusiko kidek egiten deguna. Hori baliabidei dagokienez. Bigarrenik, araudi propioak garatu beharra ere azpimarratu nahiko genuke. Eusko Autonomia Erkidegoak ditu eskumenak zinema eta ikusentzunezkoen alorrean, eta uste dugu alden guztia arautzen badegu erresagoa izango dela euskera sustatzea ikusentzunezkoen munduan, ez? Eta horregatik zinema legea eta euskal ikusentzunezkoen komunikazioaren legea garatzea beharrezkoa dela iruditzen zaigu. Hain zuzen ere, Espainiako ikusentzunezkoen legeak berak esaten du komunitate autonomoek daukatela eskumena estatuko lege orokor hori garatzeko eta bete behar eta zehaztasun propioak ezartzeko komunitate autonomo mailan, eta horretik uste dugu ikusentzunezko komunikazio lege bat izatea beharrezkoa dela. Eta azkenik kontsumitzaile euskaldunen eskubideak bermatzeko ere araudi bat beharko genukela iruditzen zaigu. Eskubidea ere baita, ez da bakarrikan kapritxo bat, ez? Euskeraz ikusi nahi izatea zinema eta ikusentzunezkoak. Eta hirugarrenik, baliabidez eta araudiaz gain, egitura propioen sorrera ere, hau ikusentzunezko komunikazio legearekin lotuta egongo litzateke, euskal ikusentzunezkoen kontseilu propio bat izatea.
Kataluniak, Valentziak eta Andaluziak badute ikusentzunezkoen kontseilua. Kontseilu hauen zeregina da ikusentzunezkoen hedabideen alorrean aholkularitza ematea eta dagoen araudiaren implementazioa zaintzea, eta honen baitan sartuko litzateke publizitate araudi eta haurretan neraben babeserako araudi ez gain, ikusentzunezkoen alorrean kuota hizkuntza propioen sustapena zaintzea eta horren inguruko araudia errespetatzen dela gainbegiratzea, ez? Esate baterako leno ikusi dugu Xumarrek aipatu ditu ikusentzunezko legeko hainbat xedapen ez direla betetzen momentu honetan, baino hemen ez dago organurik hori kontrolatzen duenik, ez? Eta orduan uste dugu kontseilu baten sorrerak lagunduko lukeela, plataformek kuotak betetzen dituztela gainbegiratzeko, finantziazioaren betekizunak betetzen dituztela gainbegiratzeko, esate baterako harrigarria Disney Plusen kasuan, euskeraz 0 egotea, naiz eta hor egoitza kanpoan dutenek urtean ez dakizen bat diru hizkuntzako ofizialetara bideratu behar duela esaten duen, edo baita ere zainduko luke existitzen diren euskerazko 2000 audio inguru horiek, ETB, 20 markadetan egindako nazioarteko filmen bikoizketak, audio horiek berez plataformetan egon barko lukete eta plataformak behartuta daude hauek txertatzera, baldin eta Euskal Erakundek ematen badizkiete eta horren jarraipena ere egingo duen norbait beharko genuk, ez? Orduan hauek dira planteatzen ditugun neurriak eta honekin bukatuko genuke gure agerraldia. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Alexander Aginagalde eta Xumar Altxogarai.